negu udazken garaian, ba, guru belarri sartzen gara, Euskalduna aretoan antolatzen dugun kontzertu denboraldiarekin. Aurtengoan izango dira 8 kontzertu. Guztia bereziak eta saiatu gara guztietan zerbait berezia antolatzen. Hainbat musikari arituko dira gurekin batera, gero berezi bezala kontzertu berezia egingo dugu Juana Pikuentos txontxongilo taldearekin, eta gero bi kontzertu aipatzeko, bueno, alde batetik Aldapeko Basque Latin Jazz taldearekin egingo dugu azaroaren 27an, eta gero beste kontzertu bat aipatzeko denboraldiaren azkeneko kontzertua apirilak 17an Euskalduna Jauregian zua piztuz ikuskizuna.